Gure aurrean edo gure atzetikan. Nere birikak bete dituzu, jak dakalamuaren kez. Aurrerakoia izan nahiean atzera zoaz izatez. Ni beldurtzen naiz guraso gixan, horrek sortu leiken kaltez. Mundu guztiak erredezala, baina nere semeak Ez dezan erraten duzu ta zenbat kezka zintzili, baina semea ez alda egongo, bada tristetu xamarri. Ez baldin badu aita tamaren babesik eta indarri, nerabek beti ikasten dute, baina nahi dute nasoilik. Baina ni nere semearekin odei enaiz tolerante. Erren nahiean gaztetxera joan, bailiteke gauer arte. Ta gaztetxean ez da ibiliko, inoiz segitik aparte. Porroa erretzen asitakoan, kartzelan buka dezake. Bada kartzelan bukatze hori, ez ote dugu tristean. Gure semeak izan nahiko du, alden neurrian askea. Eta urteak baditueno, izan dadila gaztea. Bidea ez da debekatzea, baizik ulertaraztea. Ni uste nahiko ongi egin dutela, behar da visualizazio nahiko komplexua zen nahi nuen gaztetxe batean ikusarazi, baino nun jendeak entzun zezakenaren aurkako tono bat hartu eta tratamentu bat hartu. Kontua da, zenbat eragin dezake bat, bi gauza, zenbat eragin dezake aurrean daukazun kontestu horrek, zu sortzera zoazen testu horretan, eta batez ere noiz aldendu, noiz erabaki, hemen behar bada txapelketa batean bezala izan, txapelketa batean 8 handiko gai bat, esaten duzu, hasiko naiz solemnetik, seriotik, pixka puntu batzuk jarriak usteko, eta noiz erabiltzen duzu, arriskatu eta ia humoretik hartzen dugun, ez? Pixka, kontestuak eskatuko lukenaren kontrako jarrera hartze hori nola gertatu liteke bersotan. Ni uste dut publikoa eta bersolariaren artean, tokiaren arabera, publiko motaren arabera, kode batzuk badaudela.
Segurazki idatzita ez dauden kodeak, inor definitu ez dituenak, baina denok intuitzen ditugunak. Segurazki txapelketan, 8 handi baten, beken, jartzen denean gai bat, neutroa, hasiera xamarrean, denok espero duzue, baita guk ere, saio konpoxo bat, pum, arrazoiak, asentatu, lasai. Eta kode hori hausteko, ni uste lehen baldintza, dala oso ondo egitea. Hausten hasi eta erdibidean geratu ezkero, ez du funtzionatzen. Ni hasten baldin banaiz, beken, 8 handian, denok arrazoi serio eta arrazoiketa landu bat espero duzuenean txorradak esaten, edo oso txorrada hona dauzkat, edo bestela ridikulo egingo dut. Kontrakoa, 8 txikian denak txisteak espero dituzuenean, ni hasten baldin banaiz arrazoi landuak botatzen, edo oso arrazoi hona dauzkat, edo bestela ridikulo egingo dut. Hori dago idatzi egin, baina ez dakigu zergatik, hala gertatzen da. Kasu honetan, niri gaian, kostazait, hain da handia igual publikoaren eta inguruaren indarra bersotan, zaila da, Bilbozarra, Euskaltzaindiaren egoitzan egon, eta zuen aurren eta gaztetxe baten imaginatzea, zaila da, edo berdin beken imaginatzea, zaila da, oso zaila. Eta orduan, pixkat, gelditzen zara kolokan, ez? Baina uste hori izketan ere gertatzen dela, bi persona elkartzen direnean, harreman bat okazunean, persona batekin, normalean, nahiko kode horren barruan araututa dago harreman hori, badakizu zertaz hitz egin dezakezu, persona horrekin, bakizu nolakoa den, ez, noraino ausartu zindezkein gauzak esatea, noraino ez. Uste bersotan ere, bersolari eta publikoaren artean badagoela olako zerbait, ez. Zer espero duten dizutaz, nik zer eman egiet, eta bersolaria etengabe borroka hortan da bila. Ni nola saiatuko naiz, momentu bat ez banago eroso kode hortan, edo ez banago eroso traje korset hortan, hortik ateratzen, ez. Izan diteke arriskatzea, izan diteke behar bat besterik gabe, hortik ateratzekoa. Edo izan diteke hori okurritu zait eta ez neukan besterik. Nik uste aski importantea dela sustraizioena zinez zerbait ezberdina egiten baldin bada espero den hortarik. Zinez asmatu beharra dagoela, eta zinez ongi egin beharra, ez? Ongi eta zinez ongi egiten ez baldin bada, eta asmatzen ez baldin bada, publikoak ez du erantzunen, batetik ez baitzuen espero lako zerbait, eta bestetik lekuz kanpo bezala ikusiko duelako ziurrenik, ez? Eta hor, pixkat, txapelketaren giro hortara itzuliz nik uste, txapelketak askoz kuadro zehatzago bat emaiten duela, eta badirudi beti kuadroren barnean ibili behar girela, eta beti 8 handian serio egin behar da, 8 txikian humorez, eta gaiek ere, azkenean hortara bideratzen gaituzte, ez? Nik uste, interesgarria izatekela saiatzea, egitea, nik saio experimental, gerozta gehiago egiten dira, saio bat egitea beti espero denaren aurka, ez? Biziki zaila izaten da, eta sustraizion bezala asmatu behar hori dago. Eta zinez asmatu behar, bestela ez du funtzionatzen bat ere. Orduan hor dago ere, jendearen iritzia, edo jendearen gaien inguruko